Kaixo eta ongi etorri Zurriolako butaka saio honetara. Donostiako zinemaldiak aurrera darrai eta gu gaur ere gonbidatuak izanen ditugu. Bi filma izanen ditugu izpide. Batetik Blackish beltza eta bestetik Vitoria 3 de marzo. Baina bada gehiagorik ere. Gaur goizean ESAE saria jaso du Handia filmak euskal zinema industriari egindako ekarpenagatik. Guzti horren berri eta ohiko atalak ere gaurko saioan. Aurretik iragarki bat. Gero ezta gehiago dakite euskeraz, baina erabileran jarri behar da indarra. Yo no hablo euskera habitualmente, pero entiendo bien euskera. Euskerak sormenerako ateak ere irekitzen ditu. Niretzat euskera komunitatea. Euskera nire ama eta aitaren hizkuntza zen. Euskaldunon eskubideak errespetatzeko bidean beste pauso bat da hau. Ahal egingo naiz euskara lantzen egunero eta pozik gainera. Euskera sartu da nire egunerakotasunean eta hori niretzat lorpen bat izan da. Ni badakit Donostia euskalduna dela, demostratu ezagun Donostian euskara. Euskaldunak guzti garela. Euskara nire ama hizkuntza izan ezarren, ibilbidea egiten ari naiz nirea izateko. Nik uste ere ausartu behar dela euskaraz hitz egitera. Ba, ostiralean Zine Miresailaren itxera gala izanen dugu eta bertan ikusgai izanen dugu Blackish beltza. Filma. Blackish beltzako zuzendari artistikoa Beñat Beitia eta zuzendaria Fermi Guruza hemen ditugu biak. Eskerrik asko eta ongi etorri, eh? Opa, geixo. Zer modu zaudete, ostiralerako prest? Ni bai, ni prest nago. Ni ni prest, baina ostiralekoa oso ondia izango da eta horren zain. Horren zain, urduri gaude orduan, Beñat? Bai, esan ez, urduri ez. Urduri ez. Eginda dago, ez? Baina gogokin ba, jendeak ba, nola hartzen duen, ez? Oze... Jendearen ikuspuntua ezagutzeko horren beste lan egin ondoren, bai. Talde handi batek, ba hori ikusi beharra dago eta ostiralean izango dugu aukera. Jendeak ikusiko du, sarrera guztiak salduak daude, ezta? Bai, dena agortuta dago, baita ere beste pase guztiak, eta esan dezaket, ba guretzako aurre estenaldi bat bezala hartzen dugula ere bai, ez? Azken finean urriaren bostean dakago baita ere zinemetan, eta hor ari gara indarra egiten, benetan jendea joateko hor bai jokatzen dugulako, nik uste jokuan dagoelako asko. Esan duzue amaituta dagoela, gustora zaudete, orain jendearen erantzuna jaso behar dugu, baina galdetu nahi dizuet zuei, egindako lanarekin, denbora asko pasa duzue proiektu honetan, gustora zaudete? Bueno, nik esango duan izan da, ez du alastirik izan, deskonektatzeko inongo momentutan, ez? Beñatek bai hartu duela egun batzu, orain kontatuko dizue. Orduan bi alderdiak ikusiko ditugu, deskonektatu ez duen arena. Claro, nik jarraitu behar izan dudalako, ja momentu batetik aurrera, lan asko daudelako, logistikako, lan asko, bai. Materialak, azpegiturazkoak, eta orain bezala baita ere dides, Beñatek aipatu duena, ez? Ostiralean egun handia da, baina egun handi hori baita ere prestatzeko, ba ni ari naiz ere bai antolatzen nola etorriko diren aktoreak toki bakoitzetik, nola jasoko ditugun, ze hoteletara eramango ditugun, ba ni ere produkzioan ere bai sartzen naiz, ez? Da saltsa bat asko gustatzen zaidana, beti danik gilduana baita ere eta orrun hortan nago ere. Orduan ba ez daukat denborari pentsatzeko, claro. Distantzia txiki bat hartzeko ere ez dut astirik izan. Eta leheno izan duan bezala, hemen bukatzen denean ere, urriaren batean jamanoa Bartzelonara, urriaren bai. Batekoa baitaren nahi dualako oroitu Bartzelonako eta Kataluniako jendearekin anizien entzelako iaz defendatzen beraien bozkatzeko eskubidea. Mm-hmm. Bian promozioa daukat, iruan egiten goa aurrea estrenaldi bat egiten du Bartzelonan, bostean jagaude Madrilen baitarean estrenoa egiten denean zineman, eta hilabete osoa okupatuta horrela toki batetik bestera joateko. Beraz, nerezako ba hori izugarria da baitaren hemen ikusi ja jakite agenda ikusi duela aurretik daukagu ere aurrekari bat oso interesgarria eta oso indartsua dena pelikula ja da proiektatu dela Torontoko festivalean bai. Eta badaukagula banatzailea Txinan onagia zazu ailegatzea Donostiko zinemaldira ez jendeak ikusi al izango dela baina ja esan ez bai osa bat Txinan banatuko da Blackish beltza beraz badaukazue karo. Orduan, berak ez du deskonektatzeko aukerarik izan, baina zuk bai. Bai. Beharrezkoa izaten da. Lan asko egin genuen eta, bueno, dik esatet, gero lotura oso handia izan dugu pelikula honekin, ez? Beti izaten dugu, baina, bueno, Blackish beltzarena bai izugarri izan da Ferminekin lan egitea eta proiektu altxor bat da Blackish beltza euskal zinemarako. Hortik aurrera ba ikusiko dugu jendearen erantzuna, ez? Baina hori oso argi dakat, ez? Eta luze lan egin dugu urte desente
ba hori, intentsitate oso altuakin gainera, eta zer izango dugu, bukaeran, esaten dut beti, sindrome de Stendhal da Estocolmo, biak batera izaten ditut, eta hori askatzeko beste lan bat egin behar da, ez? Eta egin dut, eta uste dut lortu dudala, eta orain lasaitasunarekin, pozik geratu ginen, egin genuen lanarekin, nola ez, beti hobetu daitekeela badakigu, baina elmugara iritsi gera, kriston pelikularekin, eta orduan hortik aurrera, orain poroak irekita, arnazaldi baten ondoren, aberatsagoa ikusten dut, ez, esperientzia hau, eta bai pelikula ere, noski. Aipatu duzu lehen bainat lantalde handia egondala hemen, ez zaudezu bakarrik hor marrazkien munduan, labur bada ere nortzuk ibili dira hemen, zein da lantalde handi hori? Bueno, lantalde oso handia behar da, bai arte aldetik, diseinu aldetik, dena diseinatu behar da, eta horren atzetik kolorea iristen da, noski, eta gero faktore bat dago, adibidez, gure zinemak gero mugimendua behar duela, ez? Mugimendu hori egiteko lantalde asko izan ditugu. Euskal Herriko animatzaile honenak ere taldean izan ditugu, bai arte inguruan ere, noski, diseinatzailea, fondoak egiten, irrati bat egin behar da, irratia diseinatu behar da, dena egin behar da, ez? Eta hor duen, dena sortu behar da pelikula guetan, ez? Horren atzetik, mugimendua lantzeko, ez? Gero laguntza zabaldu egin dugu lantalde eder batzuetara, ez? Eta lantalde horietan, bai Valentzian, Bartzelonan, nik urte asko bota ditut, eta horrere lantalde bat izan dugu hasieratik ja lanean, eta gero, lortu ahal izan ditugun eta behar izan ditugun animatzaile guztiak taldean izan ditugu, eta taldea, ez dakit, bakarrik pelikula osatzeko, irudia osatzeko, 200 pertsona egongo. 200 pertsona bakarrik irudia osatzeko. Egon gera. Erronka handia, Fermin. Bueno, 200 pertsona esatu denean, gero, bakarrik hori, ez, animazio estudioetan, eta hori bili direna horre. Horregatik irudia, bakarrik. Igual beste 1 persona bai txartuko nituzkeanik, bai produkzioan, bai musika egiteko, bai gero ere bai musika hori dena nahazteko. Horren bai, urte askoren lana izan du da, eta joan gara dena epeka egiten. Beraz, horregatik, ailegatu gara, baina horrein dikan ere horrein, adidez, beste lantalde batzu sortu behar izan ditugu, baita ere, promozionatzeko ere bai pelikula. Horren da, kagu persona bat Barcelona, beste persona Madrien, hemen Euskal Herrian. Horren horrein dikan ez dela gelditu nerezako, baina bai pelikula behintzat amaitzeko, zenbait jende garo sartzen da, tarte batean, hor egiten du lana, bilabetez, bost bilabetez, igual urte batez, baina gero utzi egiten du hau, baina gero beste guztio jarretzen du, bainata dibidez, bi urtez hor buru belarri bili dela, aipatu du, bai Valentziako estudio hemen Irungoak daukagu baitare, daukagu ere bai Bartzelonan jende asko, batez ere personajeen protagonisten diseinuak edo sorkuntza hori eraman dutenak, baina gero baita ere Rosarion Argentinan izan dugu beste lantalde bat, joan ginela biokor bizitatzera, eta pixkat hori, koordinatzeko gauza guztia beraiekin, Madrien ere bai, dakau jende asko, orduan, bazkenean, imaginatuz eta gero, ahotsak adiez bakarrik grabatzeko, manibili naiz, Los Angelesen grabatzen, emonaiz Londresen grabatzen, Parisen, Bartzelona, Madrid, Euskal Herrian, horren den izan da hori, ez? Bidai askoren, bidai bat azkenean aurkezten duguna Black Keys Beltzarekin. Aipatu dituzu ahotsak, Euskal Herritik kanpo, eta ahots pila bat, ze hizkuntzatan, zein da jatorrizkoa? Imagina ezazu, bidai honetan gure protagonistak egiten duena, euskaldun batzuekin joaten da New Yorkera, baina geroan topo egiten du hango zenbait jenderekin, ez? Zorun bakaro, hango jendeak hitz egiten du bere hizkuntzaz, hitz egiten du inglesaz. Eta joaten direnean Kubara, Kuban hitz egiten dute, gaztelaniaz, baina gaztelaniaz kubatarrez. Eta Mexikon gaztelaniaz, baina mexikarrez ere bai. Beriz ere estatuatuetan inglesez, gero Quebecen hitz egiten dute frantsesez, Algerian ere bai, arabiera dago eta frantsesa eta estatu espainolean beriz esatzen direnean gaztelania, ez? Beraz, gure protagonistak euskaldunak dira, euskaraz hitz egiten dute, baina harremanatzen direnean besteekin, beste hizkuntzetan baita harremanatzen dira. Eta urriaren bostean, areto komertzeletan ikusten dugunean, ze hizkuntzatan izanen da? Ba, aukera zenbait okitan,
beti izango da hizkuntz guzti horiek entzungo dira, baina gero azpitituluak gaztelaniaz, eta zenbait tokitara ez euskeraz. Hemen daukagun paseetan, hiru pase dira azpitituluekin gaztelaniaz, beste pase bat da euskarazko azpitituluekin. Baina jatorrizko bersio hori da, gero Euskal Telebista dauka beste bersio bat euskaraz, bakarrik proiektatuko duena, ja behin zenbait hilabete pasata gero, baina jatorrizko zera ez bersioa ala da, ez nik oso garbi neukan Guardia Zibil batzuek ezin dutela gaztelaniaz hitz egin, hori ja lortu zen adibidez, ba, zera ez Lasata Zabala pelikula egin zenean, Galindo imagina zu jartzea ba, gaztelaniaz hitz egiten, hori ezin eskoa da. Eta horren, ba, netzako gero eta garrantzitsuagoa da, ba hori errespetatzea, ez tokian tokiko hizkuntza eta gure euskara baita ere gure hizkuntza mail berdinean egotea beste hizkuntz guztiak. Hori da, nik uste dut gauza bat hori ez, defendatu behar duguna eta hori ere egiten du Black Beltza pelikulak. Lehen aipatu duzu, Tokiora joan entzaretela, nora gehiago joan entzarete, hor zaudete borrokan, ja, esaten duzun lantalde horrekin, produkzio lantalde horrekin, bueno, nora joan enda Black Beltza? Bueno, Tokiora ez momentuz, ez? Segura... Ez diazu esan Tokio? China. China. Beira, non nengoen iba, Fermin? Ba, antzeko, txinara. Esan. Ez, normala da, horrenbeste informazioarekin, bai. Gure bai, Asia aldera guaz. Banekin Asia, non, hain zuzen ere, ez, animazioa daukan hori, ez, ba itxasargi bat. Ba, lehenengo herria, ez, erosi duena Black Beltza banatzeko zinemetan, izan da Txina. Horregatik esaten dut, ba gure posa izugarria dela, ez. Dudari gabe, nahi duguna da, jendeari gustatu, jendeari egatu, eta transmititzen ari den ere bai mesua, eztabaidatzea, ez? Badaurako mezu bat oso garbia, bai. Dela kulturen arteko solasaldia, arrazakeriarena, orain baita ere etorkinen inguruko ba hori bidai horiek, bai. Mugak, hori dena saltzen da Black Beltzan, ez? Baina ero jakin egin dugun lana baita ere lortzen badugu zabaltzea, ba hori izugarria da. Etorrun ba jakitea Txinan banatu egingo dela, bai, ez dakit ni joango naizen aurkeztera, baina badakigu hori ja handagoela, ez? Bai. Eta ero dudarik gabe, ez? Ba festivala ibiriko garela ni izaten dizut hemen. Azten nahi zinemetan ere bai aurkezpenak egiten, baina seian bertan nago Segoian egiten den animazioaren inguruko festivalean, amairuan nago Edimburgon, baita ere, eta bai, hilabete osoa, baina gero nire ideia da, eta bueno, Film Factory daukagu nazioartean pelikula mugitzeko. Hauek dira, haundia baita ere pelikula mugitu bai. Dutenak. Horren, imagina zua, ekzei bilbea izan duten, nahiz eta gurea, beste bide batetik ere bai joan, beste pelikula mota badelako, ba, printzipioz festival askotara joan beharko dugula. Ez? Horren, behintzat, nire egutegian, beltz ez dakaz margotuta, bai. Abendura arte. Gero ikusiko dut atorren urtea, baina bintzat hor hartuko dut pare bat azte atxeden aldi bat alba dut. Alba duzu, ikusiko dugu. Galdetuko dizut hartu duzun edo ez. Ados. Blackish Beltza filma, baina lehendik komikia, diskoa, Santelmon ere erakusketa igandera arte. Bueno, hori ere bai... Hori pelukula bat baino gehiago bada, Blackish Beltza. Bai, hau da, Enba Soarez esaten du momentu batean ere bai, prestatu dugun dokumentalan edo making ofean ere bai, ez dokumentala bat dela, ez making ofa baino. Esaten du, begira, ni bakit Fermin Muguruza dagoela oso komprometitua, oso engaiatua politikoki, bai. Eta nik pentsatu nuen sostengoa eman bar niola iraultza honetan, ez? Blackish Beltza den iraultza honetan, beraz, ez dio dituko iraultza, baina bai mugimendu bat dela. Aha. Eta dena joan da, ba, nik uste dut mugimendu guztia bezala, ez da aurretikan pentsatua izan, baizik eta joan da pixkanaka, gidoi idatze genuen. Nahi genuen animazio filma bat egin, baina ez genuen finantzazio horik. Beraz egin genuen, eleberri grafiko bat edo komiki bat atera. Claro. Eleberri grafiko hori atera genuenean, bapatean Bilbon egin genuen erakusketa bat. Erakusketa horrekin lotuta, ekitaldi osagarri asko. Claro. Hortikan joan ginen Bartzelonara. Bartzelonare bai zenbait hilabete erakusketarekin. Hortikan etorri da Donostira eta Donostin orain igande honetan itxi behar zuten, baina jada erabaki dute luzatuko dutela eta azaroaren 18 arte egongo da zabalik. Pentsa. Ora baita ere ba, badagolare bai, ez? Ba bueno, oihartzun bat oso bait. Ni mediatekin elkartu nintzen ja hori, ez? Ba hemen Euskal Herria 3 urte horrela, baina ja serio lanean hasi ginen 2 urtez, baina bera ibili da baita ere niri laguntzen finantziazio ere bilatzeko. Imaginazazu hau zen denetarik egin beharra da, orduan. Bai, beharrezkoa da. Gauza handiak egin behar direnean, ba, dena eman behar da. Ez Ferminek esan du, denok esan genuen lagundu behar diogu. Mm-hmm. Bai edo bai, ez? Gero noski, ba, gure lana ere ofizioa da, ez? Da, baina, eraikin hau oso handia. Bai. Eta orduan ba etapa guztiak o epe guztiak lotzeko
Ba, bueno, bidea sortu egin dugu, sortu egin da gainera, ez? Hasieratik ez zegoen guzti hau planifikatuta, ez? O, baina beharrak baina, bideratua alegia, ez? Bueno, pelikula beharrak sortu nahi zen. Beharrak eta gogoak ere bai, joan delako gauza bat, bestea, bai. Eleberria publikat, hori bai argitaratu zela Japonian, horregatik igual leno etorri den nahasketa hori. Ez dakit horregatik zen, nik hanka sartu dut eta listo, Fermin. Ni harin ez laguntzen, alaguntzen nahi, ez? Japonian antola argitaratu zen eta joan ginen horra orkestera, bai. Eta horren hor, hango Japoniako talde batekin, haiek ikasituzten ere kantak eta ingen un gira bat Japonian orkestren blakiz, beltza. Baina berdine bai gertatu da Argentinan, gertatu da Kolombian, gertatu da Mexikon, estatu frantsesean, Katalunian baita ere katalanez dago, imagina hori bakarrik elegrafikoa. Claro, suba gauza horiek badoaz, badoaz eta orrungo bideo hori, bilatik aipatu deno, badoa zabaltzen eta irekitzen. Okay. Prestatu genuena liburua edo batean musika baita ere siginenan egiten ere Barcelonan gundenean, Ar Santa Monica. Baraz, claro, Black is Beltza ASM Sessions, hor genukar, loako lokal bat, konbiatzen genituen musikariak, ekitaldi ezagarriak egin genituen, horun disko bakaleratu genuen. Horun joan gara gauzak egiten, eta horun joan da, haunditzen eta bide hori zabaltzen, ez? Eta horrena, llegatzen garen ona, ba, ezin dugu esan ere hemen amaitzen denik. Bai, ba, hori zuede esan duzu loako, ba, igual, txina, beste, ez dakizet, soinu banda kaleratu dugu ere bai, ez? Justo, aste honetan. Orduan ba, soinu banda horretan ere bai egin du zerbait berezia, ez? Narratiba bakoitza landu dugu era batean, The Art of Black is Beltza liburua. Posible duzu zukartu hori eta gozatu liburu hori ezagutu gabe komikia edo ezagutu gabe filma, ez? Uh-huh. Diskoan ere bai sartu dituen zenbait esaldi ateratzen direnan pelikulan. Orduan ba, entzuten duzu diskoa eta aldi beran dakazu historio bat kontatzen dizuguna disko horretan, ez? Musikaren bidez, baina baita ere zenbait esaldien bidez. Dudarik gabe. Ba, grin bat, nik uste dut jendeari piztuko zela grina, baita ere, jakiteko hemen egin dugun guztiak, egin dugun guztia, baina baita ere bakarrik gauza guztiak, egin dugun gauza guztiak ezagutzeko baizikietara. Ate asko usten ditugulako, ate joku bat planteatzen dugulako, baita ere, zuk irekitzeko nahi baduzu eta jakiteko gehiago adibidez, Pantera Beltzen inguruan. Edo Euskal Herriak, edo Euskal Herriaren eman den borrokak, zehar eman izan zuen Algeriako borrokarekin. Uh-huh. Edo zenbait musikarik izan zuten bizitzaz. Edo nola Muhammad Ali ere bai komprometitua izan, oso komprometitua engaiatua izan zen, puntu batera nio imaginazu, preste egon zela galtzeko bere borrokatzeko aukerak, eta kentzeko baita ere koroa, pizu-pizuren koroa, esan zuelako, ni ez naiz joango Vietnamera, hiltzera jende txiroa. Orduan ba, gauza guzti horiek gu pistak, ateak usten ditugu horrez, pista batzuk, nahi baduzu haratago joan aukera emango izango duzu, ez? Zuk eta hori dena Black is Beltza bat sortu da. Black is Beltza mugimendua da orduan. Animazioa, Fermin. Horrek engantzatu zaitu beste zerbait aurrera begira, ez daki, tagian. Bate daki, ezin da esan inoiz, hori ez nebe zein nebe egin. Hori Sean Connerik esan zuen, ni 007 ez du berriz ere egingo. Horren berriz ere egin zuen beste pelikula, horrela ditu zitzaion, ez? Ez esan inoiz, berriz ere ez. Orduan ba, berriro ere ez. Orduan, ba, ezin dut hori esan, ez? Momentu honetan argi daukadana da, noraino egatu nahi zen, bai. Ze lan egin behar duen baita ere honekin. Edatzeko egin dugun lana hori zuguretzako, hori ez daukagu, gu ez daukagu mediorik, gu horrein bat batean hori autobusetan hor jartzeko iragarkiak edo hortik atrezen ero Movistar edo telebista lehenengoare bai ez da pentsatu ere ez du ezer jakin nahi gure pelikulas, ez IKA ere, ose, hemen izan dugun laguntza zen da Eusko Jaurlaritza eta Euskal Telebista, baina besterik ez, ordun, zerekin kontatzen dugu, ba, gure lan indarra da, gure indarra propioa, un joatea tokietara, hitz egitea pelikulas, jende asko ere bai inguruan nahi duena baita ere lagundu pelikularen inguruan, eta hori gelditzen zaigu, sekulako lana dela, ere bai. Bai. Orduan ba, horri ekingo dugu, ez orduan ba, gero jase gertatuko den, batek daki. Batek daki, ez da. Iragarri zenuen zuk, Fermin, aspaldi, 2018an Donostiako Zinemaldian estrenatuko zenuela, eta ala, arrota, da? Bai, arrokeriz. Bai. Hori ezen izan arrotasuna hundiz, arrokeriz. Esan nuen hori. Berlinen ere bota zuen. Bai, bota zuen. Rebordinozen aurrean, da, bueno. Hori zen niretzako, badakizu, ez? Esaten, geurea da garaipena, lortuko du esaten dugunean, ez? Ba hori zen, ez? Bai, hasieratik lortuko dugu esan genuen da lortu da, ez? Da, eta lortu da, eta orain Donostiako Zinemaldian gaude. Hori arrotasuna hundiz esaten dugu. Baina, arrokeriz esan dakoa. Arrokeriz esan dakoa, nire partetik. Jokaldi hona zen. Bai, ez? Bai, baina batzutan, inguruan neuskanak, bueno, joan gara zurekin, baina. Hemen gertatu zen egun bat. Bai. Baina gaten bora ez, da gauza bat oso bitxe. Ni hemen eman ziaten, normalan ibeti jaso izan ditut zigorrak, ez?
zera bai. Ofizialetatik eta hola, estamendu ofizialetatik beti zigorrak, eta hemen ordea batean jaso nuen, hostiaz, ba, adarrasari eman zidaten hemen Donostin, ez? Ba, egun horretan, baina zegoela hirugarren eserlekuan, horri, hirugarren lerroan, ni nengoen eskenatokian esan nuen, eta datorren urtean, ekainan, egin gogo pelikula, eta momentu horretan, egun horretan bertan, deitu zigun estudio batek esanez, ez zegoela prez gure lan egiteko, demasakoa zelako. Ez genukan animazio estudio hori korrela momentu horretan, eta horren bainat hori ez, ba, bainate kontatu zidara, sentitzen dut gaur berri txarrau esatea, baina erantzun digute toki honetatik esanez, ez dutela lanik egingo gurekin. Eta nik ala eta guziz eratearen nintzen, eskenatokira esan nuen, me kaguen dios Willy Toledo hori omenaldia egiteko. Vale. Me kaguen dios, hau egingo dugu, ez nuen horrela bota, esan nuen, eta abizatzen dizuet, datorren urteko iraian hemen horrela brakiz eltsarekin, eta baina zegoen horrela auzerrekoan, eta bazi joan horrela egin. Beraka, beraka, bai, ez? Baina hemen zaudete, beinan. Baina hemen zaudete. Ferminek arrazo. Gabi agora, gade hemen, me kaguen dios, hori. Ez dizugu entzuten, bai. Momentu latza izan zen, baina, baina hasieran esan genuen lortuko genuela, bai. eta bagenekin lortuko genuela. Oso zaila izango da, baina beti da zaila, ez? Bai. Orduan, bueno, ametsak gure iparra dira eta lanarekin ba lortzen ditugu eta kitxo, ez? Baina bueno, holako momentuak izan ditu Ferminekin desite. Hau esugu, ez dugu, bat baino gehiago iruditzen zait, ez da beinat? Bai. Beinat, baina oso polita da komentatzea ez dugulako inoiz kontatu eta orain posible da kontatu. Bai, ba, kontatu. Eta hurrengo egunean, orduan hor geunden Kriston Biharamunarekin sekulako festa egin genuelako, horrekalden bukatu genuen denok. Eta hurrengo hori komentatzen, ez? Eta jo, bueno, ba bihar bertan jarriko gara horrekin. Eta hurrengo unean bertan jasagoen baita ere beinat, hori ikertzen hau beste hurrengoa, eta hurrengo ba, izan zen oso polita, ba, ordu batzuk izan zidan, buelta man genio segidan. Bai. Baina Valentziako talde hau, anpa. Bai. Eta hurrengo nik esan honen jo, baina kontuz, ba, karo, animazio infantile egiten zuten, hurrengo beste aliatu bat, Paco Roca, marraskilaria, bai. Egin zuena, ba, bueno, nerezak Alzheimera ulertzeko dagoen libururik haundiena, ez medikoak eta zerberak egin zuen arrugaz, pelikula bat egin zen, gero, dago argitaratu euskeraz baita ere Simaurrak, eta pelikula bat egin zen, zora garri ere bai, eta horren bera ezagutu genuen ere bai, eta berak esaten zigun, kontuz Fermin, ez galdu lema, bai. ez galdu lema oso erresa delako ez da gizera, gunden bi elkarrekin hor komiki azoka horretar, hor ere bai, arazo batzu genuen euskan, eta berak esan zigun kontuz, deitu genion berari bera Valentzian bai. Dagoelako ere bai, eta berak esan zigun, egin ezazue pelikula aurrera hauekin, lasai egin. Asko izan dituzue bultzatu zaituztenak orduan, bai, asko bai. Bidean. Bueno, bueno, laguntza beti izan dugu, bai. Bai. Zaila da, baina bueno, laguntzarekin, eta hori, azkenean, aprobetsatu nahi dut ere, ba, hori, azkenean eskerrak eman behar dira, ez? Izan dugun lantaldeari eta bueno, oso berezia izan da proiektu hau, ez? Eta guztien artean lortu dugu. Pelikula ez da bakarrik ba, Fermin eta nire bidez lortzen, hori zinezkoa da, ez? Eta guztiei ba, eskerrak eman behar zaie ere. Hasieratik bukararaino lagundu gaituzte eta bueno, ba, eraikin hau azkenean piramidala da, oso zaila, torre de Babel bat da, ez? Esango dugu, eta guztiei esker lortzen da bakarrik. Guzti esker lortu duzue eta nik ere eskerrak eman behar ditut. Eskerrak ematea esan duzu beti ona dela, plazer bat, bikote hemen eukitzea, zorterik onena, Black Is Beltzarekin, mugimendu guzti honekin, eta nahi duzuen arte. Zuek ere bai eman, eskerrak. Eskerrak asko gombia. Claro, bai, jende guztiak ez digulako mikrofona irekitzen, eta zuek ere bai betioso. Gurea badakizue beti zabalik dagoela. Eskerrak asko zuei eta opa, Black Is Beltzarekin. Gaur gauean, ETV-ko galan, Vitoria 3 de marzo filma estreinatuko dute. Areto komertzeletara martxoan iritsiko den arren, ba, galara bertaratzen direnek privilegioa izanen dute eta filma ikusteko aukera izanen dute. Eta filma horretako protagonista den Amaia Aberasturi daukagu hemen. Ongi etorri Amaia, zer moduz? Eskerrik asko egunon, ondo. Ongi zaude? Urduri, apurtze bat urduri, bai. Bai, pelikularen estreinaldia dela eta edo zurrunbilo honek ekartzen duen guztiarekin. Ba, gauza bisek, ez da, bon, alde batetik ia zelan daan pelikula, gauean bai. Ikusiko dugu, ordon apur bat urduri.
Eta bestalde batetik, ba, bai, atzetik, atzera eta aurrera egun guztie, ba, bueno, apur bat urduri, bai. Gaur gauean ikusiko dute, ikusle batzuk izanen dute aukera, baina zuk ikusi adokazu aurretik? Atzo gauean ikusi nahuen. Bai, eta? Bai, ba, oso ondo. Ze sentsazio? Ba, bueno, bai urduritasuna hor ikusteaz, nire bai? Arpegia hor ikusteaz, baina sentsazio oso ona, oso oso ona. Bai, oso gustora, orduan emaitzarekin. Bai, emaitzarekin oso gustora, bai. Gaur goizean prentxaurrekoa izan duzu, eh? Bai. Zer moduz joan da prentxaurrekoa? Ba, oso ondo, bai. Bai? Ondo, arrera ondo, gustora, oso arrera polita, bai, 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 oso ondo. Esan duzu gogotsu zaudela, nola sentitu zara, edo nola sentitu zinen pelikula honetan parte hartuko zenula, protagonista izan entzinela jakin zenunean? Bai, bueno, azteko ez nintzen espero, ez da, nik casting hainuen, hainbat bai? Casting izan ziren, baina nik ez dakit, nuen espero, ez da, protagonista izango nintzenik. Hortan alde batetik, ba, sorpresa bat, ez da, zesaren nien espero zerbait, eta derbende, ba, zara pelikula bateko protagonistie, ba, ba oso urduri, aber zelan, da gero, ja, irakurren hau eren gioie, da, bai. Bueno, aber zetaz duan pelikula, ez da, gutxi gora bera kasinetan badakizu, baina ez da berdina, gioi irakurri edo kastin bat, ez da. Bai. Gioi irakurtzerakoan, ba, harrituta gelitu nintzen, ba, zenik, enekien ezer horreri buruz, orduen, ba, urduritasuna, ba, zer gertatu zen, aitari galdetu nion, eta arduan, bai, nire aitak ja kontatu zian apuratu beto, gertakizun horiek, eta geratu nintzen, ba, hori harritu, eta ia guzelan ez dakigun, ez institutoan, claro, esan beharra dugu, 1976 urtean kokatzen da pelikula, bai. Gasteizen gertatutakoaren arabera, bai. Orduan dokumentatu behar izan zenuen, bai, zu horrendik jaio gabea zinen. Hori da, hori da, hori da, hori da. Aitari lehenengo, baina gero dokumentazioan hori? Bueno, gero bai, gero ia pelikula aletik bai dokumentala jarri dozku esen, bai museo batera, bueno, osea, egon zan bai, nahiko dokumentazioa asko egon ziren bai. Aurrelan bat izan aurrelan zen. Aurrelan bat izan, bai, vale. Bai, guztiz. Pertsonaia, nolako pertsonaia da zurea? Bai, nire pertsonaia Begoña da, Begoña da... Kasetari baten alaba? Bai, kasetari uh-huh. baten alaba da, eta andereño baten alaba. Bueno, uh-huh. bere amak etxean ematen ditu klaseak, ez da beraz andereñoa, baina bai, bat diru pizka bat ateratzeko etxean klaseak ematen ditu. Eta gero, bera Begoña da 18 urteko neska bat, baina da oso ume bat da, oso inusentea da, uh-huh. oso alaia da, lotxatia bebai, apurtxu bat. Eta Begoñari gertatzen dakona da, ba, maite minduko dela mutil batetaz, eta berantzat mutila da lehenengo, bere lehenengo gauza, ez da? Baina konturatzen da mutila honek asko dakiela ba, gertakizun honen inguruan, huelgan oso murgilduta dago, eta alde batetik Begoñari hori asko gustatzen zaio, ba, ze, ba, itxe egiten duenean, ez da? Ba, bai. Begoñan zat da, Jose ondo itxe egiten bai. Duen, ze guapoa dan, ze nagusia den. Eta orduan, claro, berak esaten du, ba dokumentatu beharko naiz, edo honetan murgildu beharko naiz. Orduan zer gertatzen da? Hasiera batean murgiltzen da mutilagatik, baina bai. Gero ja konturatzen denean, ba honen larrialdiaz, ba bera guztiz murgiltzen da. Eta azkenean mutia, bueno, mutia gustatzen zaio, baina lehentasuna orain aldatzeko da. Hori pasatzen da. Hori da. Oso ongi. Grabaketak Gasteizen bertan ere izan dira. Bai. Suposatzen dut ze gertatutakoa gertatu zen guzti hori kontatzeko efektuak eta asko egon dira bai. Jende pila bat behar izan duzu nola joan ziren grabak eta guzti horiek? Bueno, niretzako plazer bat izan zen, alde batetik pilo bat figurante eta pilo bat voluntario egon ziren, eskerrak hemendik eureri guzti hori, base eureparik esan izango posible, eta, bueno, eundaka pertsona torri ziren. Orduan, horregaz, ni oso gustora, base, ja horre egon, eta hainbeste pertsona ikusi azkenean momentu horretan sartzen zara, bueno, gero ja zer esanik ez arropak, eta, claro. Bueno, horre guztiak azkenean, ba urte horietara eramaten zaitu guztiz. Orduan, ba, alde batetik hor oso gustora, oso ondo, eta gero, ba, bueno, Vitoria iria bebai ez da asko aldatu fizikoki, guk grabatu dugun tokietan, orduan ez da egon bez lan asko alde horretatik eta nahiko erraza izan, ezta, urte horretan murgiltzea. Egia da, beste garai batera goazela, esaten duzu ez dela asko aldatu, baina 1976 urtea, oraingo Gasteiz ez da ordungoa, eta leku berezi hoiek aurkitu beharko ziren, leku claro. berezi hoietara jo duzu, Claro, hori da. Ja hori, ba, lan prebioa da, ez da, nik ba, lan hartan enitzen horregon, claro, lan handia da hor. Nei aldu nintzenean, bai, toki hoiek ja, ba, erabakita zeuden, ez da, egia da, ba, bai, azkenean, ba, horrentzako lan handia izan dela. Edo igual lehin dugu toki bat aurkitu eta azkina honetan grabatu basean bai. Ikusten da gaur egungo farola bat eta ezin da farola hori kendu, edo kotxetako seinaleak, hori guztiak egia da apur bat, ba, saia izan dela alde horretatik, baina aktore moduan, ni gustora honaz. Eta zer moduz tiro artean?
Uf, hor asko gondira, sua dela, bai, tiroketa dela. Ba, gogoratzen az, lehenengo tiroa. Osea, bueno, bai. Ekin genuen estena bat, manifestali basan, eta bai. Momentu bat, baselan tiroak, zerura gotatzen da. Eta pum-pum, jentea bai. Bihurtzeko. Orduan, pur bat hasieran esplikaten bastenien, ahora, tiro batzu botako ditu gorain, bale. Bueno, vamos. Entzun arte lehenengo hori, ezta? Nire bihotza pasan da, urteaten benetako zarata, osea. Bai. Hola, natural. Natural guztiz. Horrek zaratak naturala dietanak. Bai. Nirea dira, bai. Víctor Cavaco daukagu zuzendaria. Bai. Zer moduz berarekin? Oso, zer moduzko no. hartu emana izan duzu, elkarlan hori nola joan da? Placer bat. Oso gizon tranquila da. Pila bat empatizatzen du bai. Aktore guztiekin. Asko daki be bai, asko daki, orduan azkenean ba bueno, zer esanik ez, ezta, bueno, oso ondo, oso ondo. Bestelan bat eskainiko balizu? Uf, segiduen baietza, bai. Azkenean horrelako pelikula bat, memoria historikoaren inguruko pelikula da, garrantzitsua iruditzen zaizu horrelako pelikulak egitea? Bai, guztiz garrantziz gai iruditzen zait. Lehen esan bezala, nik esnekien zer gertatu zen, orduan pelikula honen bitartez, ba, jendea igual ez dakien jendea konturatuko da, eta dakitenek ba, oroituko dute, ez da eurentzako bai omenaldi bat moduan da, orduan banietzat oso garrantzitsua da, bai pelikula hau, zein pelikula, mota honetako pelikulak, ez da? Bai. Gainera nik oso gustuko egitut, oza, pelikula ondo eginda badago, bai. Eta kasua hori da? Hori da, kasua. Oso bai. Ongi, pelikula honek ate gehiago zabalduko izkizu, Amaia? Ba, espero nik baiet. Bueno, a ber, oraindik ez da estreinatu, ez da, ikus dezagun aber jenteak zer dion, baina nire ikuspuntutik baiet uste dut, bai. Eta orain, beste proiekturen batean bazabiltza? Hortxe nago, igual proiektu batean, baina ezin zer esan oraindik. Hemen, oraindik ezin ditugu gauzak, esan, lotu arte, oraindik ez laster jakingo dugu. Bueno, bai. Ba, zorterik onena, bai. Orain momentu honetan pelikula honekin, eta datozen edo etor daitezkeen guzti hoiekin, Amaia. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bai. Bueno, egun hauetan zehar esaten ari gara, zinemira saria jasoko duela Ramon Agirrek. Eta Ramon Agirreri buruzko bideotxo batzuk ere ikusi ditugu. Baina gaurkoan, Ramonen ingurukoek eta bere lagunek, zinemagileek zer dioten entzunen dugu. Aurrera. Kaixo Ramon, bueno ba, zorionak, ez? Hola maiuskularekin zeta undia, zinemira eta zorionak eta ze poxa maitia. Ba, hemen hola pixka gogoratzen ez tabakizu anekdotak eta galdetizkigu eta anekdotak ezkain beste ukiko ditugu elkarrekin, baina politinetako bat, zbakizu zein den, ez? Errelebo egiten genuenean, zelaiaren erreleboa eta horrantzoki zerrean, zuzure personaje dotore horrekin, betorrekoa goian, patinekin, arrost, erori zinenean. Hortxe erori zen fosora gure Ramon, ez da? Eta gu ginen denak zaila berze pasako zen dantxatera zen, personajea galdu gabe, bere patinak eskuan eta jarraitu zuen antzesteen, maulaxe. Berdin da, publiko hortxe zeon, etzekin urzondo, pasazan da zen barrukua, aurrakua, kanpokua. Ba, ezakit, pertsona gisa, o agian pertsona aktore gisa, ez? Nik uste Ramonek betetzen ditula aktore jator baten inguruan esan daitezken topikoak. Hau da, aktore ona da, oso aktore ona da, baina horrek ez dio gertutasunak kentzen, ez? Ez du pentsatzen zer berezirik egiten duenik, ofizioa du bere aktore, eta bueno, hor dihoa, ez, ba, Oskarretara joteak, eta ba, ez dio eragiten, gertukoa da. Gertuko izaten segitzen du. Ba, Ramon eta Bilok aspalditikan ezagutu ginen elkar, esan nahi dut urte pilo bat dela, hasi ginen antzertin ikasten, ez, interpretazioa ikasten, eta gero, ba, Arrezkiostik, ba, ibiligea elkarrekin, ba, bai, gogoratzen naiz telebistan ari bidez Flamingo Berrian, Goen Kalen batez ere, lan asko egin ditu, kapitulo asko egin ditugu, eta gero ba zinean ebai, Operazion Kontxa eta beste zenbait obretan, ez? Ba, aktore bezala zerbait nabarmentzearen esan genuke sekulako teknika duen aktorea dela. Ez? Ni Ramonekin txundituta duzten hauena da, arekin hitz egiten duzunean edozein toma errepikatzeko eskatu eta edozein gauza eskatuta badela kapaz toki berean arnasteko, mugimendu beretsuak egiteko
Ostia, hori oso zaila da aktore batentzat eta oso eskerronekoa gero muntatze prozesuan, muntaketan eta muntatzailearentzat eta zuzendariarentzat. Eta baita ere nabarmenduko nuke orain horrela esan da badela jarrera proaktiboa duen aktorea. Beti proposatzen du zerbait. Zorionak Zinemira sariarengatik. Zorionak, merezitako saria. Da, Ba, nik uste kuraliak gola. Bai? Bale. Ba, ez zer, orain pentsatzen pixka bat, ez, bueno, bideo honetan, eta ba, seiluan jartzen zea pentsatzen, eta bueno, ikusten dugu, bagenekien gainea, ez nola Ramon izan dan, ez, gure bide lagun, edo Moriartiren bide lagun, ia hasieratikan. Bai, hasieratikan, ez, lehenengo gola pixkat profesionala edo, tercero izan zan, eta bera hortzegon, eta maiera arte, ere bai, ze handian dago, eta tartean hor egontzan Lucien, ez da, gainean, kuriosa, Luzeren kasuan jende asko ez dakila bera egontzela, ez da? Baina bai. Behatzen Mikel Anterokin batera hau txak hartzen zuna. Hor zeuden bi agotx, bat gazteagoa eta beste bat helduagoa, Ramonek itxasun helduena, eta, bueno, ba, jendiek asko bat ez duzun, betu, ezagun nahi tezen, baina ez dakit nor den, baina, bueno, hori ondo dago beti azkenien, ez? Hau txak esartzen beste protagonismo, baina bai, ematia nahiko indar, ez? Eta, bueno, ba, hoxe... Bai. Oso aberazgarria izan da, berekin lan egitea. Ni berez lehen montuan ez nuen ezagutzen, baina, bueno, rodajera etorri nintzanean, ba, ostia, esan nuen, ah, bale, hau da Jose Ramon, Osea, bueno, Ramon. Eta goratu nintzen, de, ostia, hau egin zuen, hau petxe beste, eta, ja, konturatu nintzen zein zen. Eta, bueno, beha, tipo oso jatorra da, oso normala, ez da, hain, beriz, osea, hain, arraroa, eta tipo normala da, oso jatorra, oso laia, berarekin asko hitz egin nuen, asko lagundu zidan, ba, hori, rodajea nola, ba, nire gautxa nola proiektatu, nola bukatu esaldiak, eta, bueno, nire ustez oso ondo konpondu gea. Ba, eutxi Ramon, joder, oain txe betetzen nahi gaituk belaunaldi oso baten bilakaera eta ia hor abanguardian. Ramonek lan egin du Janekerekin, Ramonek egin du lan Almodobarrekin, Ramonek egin du lan hemen inguruan Moriartikoko kideekin, kisirekin, telmorekin, nolabait esatearen bere lanak eta bere ibilbideak frogatzen du aktore gisa dena, ez? Eta gero bestetik, niri asko gustatzen zaidan zerbait da, gero bere badituela bere beste proiektu horiek, ez? Ba, Poltsiko antzerkia, berak antolatzen dituen obra horiek, ez? Nik uste Ramon todoterreno bat izateaz gain, badela, bueno, ba, antzerkia, kultura, modu popularrean eta herriari oso lotuta ulertzen duen norbait, ez? Eta hori, bueno, gaur egun, nik uste eskertzekoa eta mirestekoa dela. Konfiantza handia daukagu, ezta? Eta orduan ederki moldatzen naiz berarekin laniteko eta pertsona bezala ere ikaragarria da. Orduan oso pozik nago Ramon saria eman dizutelako eta merezita daukazu. Gozatu eta ondo ospatu saria. Eta gero, bueno, nik uste dute Ramon horretaz gain badala gure bizitzan zehar ere presente ondan aktore bat, ez beti, bai horixetik hasita, ez? Nik bai horixen pentsatzen duzunean, dia Ramon Agirre eta Agustin Arrazola, ez? Eta Ramon ja hortze hon, eta badirudi ordundikan ba, ez dala ez dara zahartu, eta hor jarraitzen du, ez? Eta hor jarraitzen duzu, barkatu. Gutxikia ginenien, sortzi datzia marrotekin ikusten magenen hori, oin sortzi datzia marroteko ikusten dut Ramon guazenean, xuxen bezala, eta bueno, ba, idoloa, askontzareko. Eta hola beste, hola momentu polit bat, ba, jo bizitu genuen, ez da Borobilarekin, ba, Bertolt Brechten obra politxori egiten Ximerrekoekin, enbesten saiut, enbeste lan, eta hain polita egiten zen nula azak, ez da, personaje bat. Ai, nik esango nuke horrelakoak oraindik ere egin behar dituzula, holakoak ere bai, ez? Polipolitak eta ezberdinak eta zezora garria zan zure azak. Bueno, ba, zorionak maitxia, hoxe bakarrik esan nahi nizun, disfrutatu. Eta nik, ja, bukatzeko bidea esango nuke gauza bat. Gebatzen naizela, tercero egin genunean, lehenengo jornada izan zen oso luzea, behar bada, masei bat ordu edo pasako genitun. Eta Ramon bertan zeuen, eta Ramonek ura sofritu zeuen, ez zen kejatu orduan, eta ez da inoiz gehiago kejatu hortaz, eta orduan ba, eskerrik asko eta barkatu da, ez da? Ja, eskerrik asko. Publiko egiteko momentua da. Buen Ramon, bizfalde, ondo segi. Zurriolako butakako ohiko atalekin jarraituko dugu.
Hasi urtzi urkizuren izarren azpian atalarekin hasiko gara eta segidan gure kritikarien bideokritikak entzungo ditugu. Gaurkoan Gaizka Izagirre eta Uxue Artzeluzenak. Azpia mundua dago, izarapean zerua. Alto! Eguraldi paregabea Gipuzkoako kapitalean. Txosna pijo honetan ez dago ardoa moskato. Egunotan ari naiz botatzen spoiler gehiegi eta jainkoak ez dit barkatzen. Lezo urreiztieta berpiztu eginda eta nigan haragitu. Ez dakit badakizuen, baina Franco baitu eta katibu izan nahi nuen hor animalien artean kakaztuta eta zuetako baten batek Zurriolako butaka saboteatzen baldin badu, gauza bera egingo diot Frankori egin nahi niona, hoxe. Amarrarle con una cadena, con un collar de perro a un pesebre con ganado y en pelota, en la mierda, y hacerle cantar en manotocor, sin maltratarle mucho, pero tenerle como un animal. Bestalde, ez dakit jakingo duzuen, baina ni gudari bezala, Euskal Herri independientea amesten nuen. Kontua da, Espainia eta Frantzia nola dabiltzan ikusita eta haiekin gauzak zaila direla ikusita, Guadalupe uhartea amesten nuela Euskal Herri aske eraikitzeko. Mexikoko Guadalupe uhartea, han Karibean ederki moldatuko ginateke, eta lehenengo gauza egingo genukeena Euskal Herri aske hartan, zinema erotikoko jaialdi bat antolatze izango litzateke. Egunotan, Izaro filma ere ikusi dut, eta bertan Seixele uharteak agertzen dira, eta uharte horietan, Goodbye Emmanuel filma ari dira grabatzen. Emmanuel berria izango bagenu, Euskal Emmanuelen sorta berri bat ederra izango litzateke, baina nor jarriko genuke aktore Emmanuelen rola betetzeko, Euskal Emmanuel? Banik badakit nor, Anabela! Anabela Raiza izango litzateke egokiena gure Euskal Emmanuelen sorta egiteko. Beraz, irudikazu ezazue Guadalupen Euskadi Tropikalean, han badugu erotismoa Anabela Raizaren filmak, eta bai Anabelari, bai gainontzeko kamarada guztiei, Guadalupe uhartera joango diren guztiei, amets bat eskaini nahi diet. Amets, zatoz jada nigana, nago, gogo, gordeta, ta, tarta helada, da, dana, dana, nada, nada, dana, nabaria da, aria, desbaria, maria, iaba, babalore, lore, ore, oreina, oreina almando zen oreina, oreina, ina, imagina, jina, piña, kolada, kolada, olada, bizitza, itza, lapurtu ziguten ten, tente, jente, enteratu gaitezen zen, zer izan zen, gure ametxen itxaropenaz. Tenaz, galdu ditugu, baina berreskura ditzakegu, dena baita posible, pausible, dena baita zuen ametsaren fruitua. Gora Euskadi azkatuta! E,
Josu Martinezen bosgarren dokumentala ikusteko aukera izan dugu haintxe bertan. Gogoratu aurten Josu Martinez oain aurkeztuko dizudan dokumentalaz gain gure oroitzapenak film kolektiboan ere parte hartu dula. Kasu honetan Jainkoak ez dit barkatzen dokumentala ikusi berri dugu. Ordu bete inguru irauten duen dokumentala. Zer kontatzen du dokumentalak? Bueno, Lezo Deurreiztietaren historio harrigarria. Harrigarria diot eta motz geratzen naiz. Lezo Deurreiztieta izan zen, bueno, kontrabandista, hainbat errepublikano salbatu zituen, Frankoren aurkako atentatu baten saiakera egin zuen, bueno, eta abar luze bat. Ez gehiegi kontatuko, ze honena da dokumentalean murgiltzea. Lehenik eta bine zen nahi nuko nuke, dokumental oso zirraragarri iruditu zaidela eta oso entretenigarria. Konparatu nahiko nuke pixka bat, orain urte batzuk, Lucio, estrenatu zuten Lucio dokumentala. Antzekotasun dexente nabaritu ditut bien artean. Lehenik eta bain, hasierako tituluak, nabarmendu nahi nituzke, askotan ez dira aipatzen, baina hasierako tituluak bai Lucio dokumentalaren eta bai honetan iruditu zaizkit zoragarriak, nabari da hor lanketa bat egon dela. Eta gero bestetik, trama bera, ba, bueno, ustezko bi pertsona arrunten historioa eta nola pixkanaka hunditzen di joan eta ba, bueno, bilakatzen den horrelako, bueno, espioitza thriller harrigarri bat. Kasu honetan, esandakoa Jainkoak ez dit barkatzen. Josu Martinezen bosgarren lana. Dokumentala izan arren, esan daiteen bezala, espioitza thriller ukituak nabaritu dizkiot, oso entretenigarria da dokumentala. Eta gaina iruditu zait, ez bakarrik kontatzen duena, baizik eta nola kontatzen duen, egin dituen birsortzelan guztiak eta ba, azken zirekituraino zaindua daudela. Esan behar da, dokumentala osatzeko, Martin Ugaldek Lezo Deurreiztietari eginiko elkarrizketa batean oinarritzen dela. Konkretuki, bueno, kasete zinta batzuetatik, entzuten diren audioetatik, pixkanaka historioa eraikitzen dihoa, eta azkenean osatzen da, ba, bueno, aurten zinemaldian ikusiko dezuen, ba, ezinbesteko dokumental horietako bat. Traba bakar bat jartzearen, lehen aipatu dut iraupena, ordu bete eskaz irauten du, beraz, bueno, niri motza iruditu zait, baina azken finean sekulako lana oso entreten igarria, gainea, bueno, tartean testigantzak, artxibo irudiak eta birsortzeak erabiltzeaz gain animazioera erabili du, beraz, bueno, ni gomendatzen dizuet, biziki gomendatzen dizuetan dokumentala eta gainera, bueno, nik uste pantaila belzten denean pentsatuko dezula, baina hau benetan gertatu da, ba jakin, lan hau egiten ari zirenean, muntatzaileak esan ziola Josuri, zuzendariari berari galdetu zion berbera izan zela, ez? Aber, hau benetan zen edo dokumental faltsu bat grabatzen ari ziren. Bueno, ba bai, historia guzti hau benetan gertatu da. Lezo ezagutzeko zoria izan genuenok, norbait ezagutu genuen. Bueno, nik gaur gomendatuko nahiko nukeen filma, Girl filma da, Perlak sailean ikusi ahal izan duguna. Lucas Dont zuzendari belgikarrak egin du, 27 urte dazka zuzendariak, eta pasaden Kaneko zinemaldian hainbat sari jaso zituen, eta horien artean protagonistari antzezpen honenaren saria eman zioten. Protagonista ere 16 urteko mutil gazte bada, eta bueno, filmak kontatzen du pixka bat, 15 urteko Lararen historioa, Larak dantzaria izan nahi du, eta Ballet Akademia ospetsu batean edo izena emango du. Gauza da, Larak gizonezko gorputz batekin jaio zela, eta orain dagoen trantsizio garai hortan, abantxe hasi da hormonak hartzen, eta pixka bat, historioa kontatzen du, nola bere gorputzari pixka bat aurre egin behar dion, bere ametsa den dantzaria bihurtzeko aurrera emateko ametxe hori, ezta. Eta, bueno, nik gomendatzen dudana da, batetik gaia oso interesgarria iruditu zait, baina bereziki gustatu zaidana da gaia tratatzeko era. Bueno, hainbat filme ikusi ditugu gaia antzekoa dakatenak, baina iruditu zait oso era delikatuan kontatzen dula zuzendariak historia hau, eta batez ere, bueno, gehien gustatu zaidana da ez dakala alde didaktiko hori. Zakit, beste pelikuletan agian posible da pixka bat azaldu nahi digutela arazoa, bueno, arazoa. Gaia zertaz dihoan, informazio gehiegi ematen digute benetan ikusi nahi dugunaz pertsonaiak zer sentitzen duena denean. Eta irutu zait pelikula honek bai ematen du informazioa, gogorra da, batzutan oso grafikoa da, badaude estena batzuk, agian behiak itxita ikustea hobeto dela, baina batez ere zentratzen da, ba neska nerabe batek duki ditzaketen sentimenduetan, ez da? Pixka bat galduta dagoen momentu horretan, bere identitatea topatu nahi duen momentu horretan,
eta iritu zait oso, oso era egokian landuta dagoela bai gaia eta bai filmeare bai. Eta gero, oraindik ikusi ez, ez dut ikusi, baina kriston gogoa dakat ikusteko Nadine Labaki zuzendari Libanoarraren filme berria, ez dakit nola ditzen den, Capernaum, ez dakit nola auskatzen den, eta ba, berezki gustatzen zait zuzendari hau, historioa ez dakit oso ondo zertaz dihoan, badakit mutil txiki bat dakala protagonista bezala, baina batez ere ba, bere aurreko Nadine Labakiren aurreko filmak Karamel eta El Mantenan on bau, ba, izugarri gustatu zitzaizkidan, eta beraz, ba, ba, gogo asko dazkata dituzteko. Urtzi, jaso dut zure gonbidapena, baina zalantzatan nago, konturatzen ari naiz gero eta gehiago ezagutzen zaitu dela, eta erabat pitzatuta zaudela jabetu naiz. Orduan, zu ere, Guadalupe Irla horretan baldin bazaude, ba, utzi jazu gutxienez egun pare bat pentsatzeko, bale? Eta zuei agur esateko unea iritsi da. Baina aurretik badakizue beti trailer batekin utzten zaituztegula eta gaurkoan Enkada Lenteja un dios kulinari sailean dagoena eta Irizar sarirako leian dagoena. Bihar arte eta zinemaldion. ¿Quieres ir a Cocentaina? Sí. A ver los diarios. Sí, a los tíos. Julio se viene a Cocentaina. Mucho tiempo. Un barrión enorme. Los recuerdos de la infancia me así en el poble son muy bonitos y los fills no podrán tindre-los. No, no de esa manera, tendrán otras cosas, pero no el mateix. Veo estos tipos y me doy cuenta de que para mí la cualidad más importante de un buen cocinero no es la originalidad o la inventiva, es la generosidad. Un buen cocinero es alguien que le ofrece algo a alguien para hacerle disfrutar o conocer o incluso sentir. Cuando vas a un restaurante bueno, te lo llevas a la tumba, tío. Es como creo a uno que le puede pasar mil cosas en la vida y tal, pero con una buena comida, tío. Yo creo que eso no se olvida jamás, macho. Los grandes platos son los que los recuerdas al cabo del tiempo. Desde un pueblecito pequeñito en las montañas de Alicante, desde Cocentaina se puede llegar a cualquier lado del mundo. Si lo haces bien, si eres perseverante y crees en ello, puedes llegar a cualquier lado.